Zuzenean mamira sartuko gara. Privilegioa da ikasturtea lasai hastea? Bai. Egia esan, zoritxarrez, bai. Zoritxarrez bai, zeba jazarpen kasuak zuk esan zuen bezala eta ziber jazarpen kasuak gora gaiten aidea. Eta, tristia da ez, zeba ni pentsatez, zenbat belaunaldi pasadia ja, zenbat biktima daude. Eta nik iteten hausnarketa, beti zaten ez eraikitzaia izaten, eta pentsatzet. Eta hartze bat aukera bezala hainbat belaunaldi pasagoa dira, zerbait gaizki egiten, guazen aldatzea, guazen belaunaldi berriak eskintzea. Eta bai, azkenean ni beti esatet, udara berez, pixkat igual deskonexio bezala dotea gaiakin, udara da, baina justo, bira, tximeneta adoretsu izeneko artikulu bat idatizun, justo naizen argitaratu zuen Nerea Godoiek, dada bizipoza ikarteko kide bat, harremana dakau, eta interesantia izan zen, zeba azkenean, udaran bai aldeu gai aldando. Kontziente izan bergea, eskolan gaizki pasatzen aidean aurroiek, udaran bai igual ez dakala babesgune bat. Horre bai behaien minare pasatzen aideala. Beste etapa bada, bai sufrimendua hor da, ez? Eta orduan udaran landu behar da. Eta aldu bai aukera bat izan, ikasturte berri bat hastea bagoazen beste modu batea hastea, ez? Orduan nik uste lotura hori inberdeu da udara eta urte hasiera udaran landu behar dela eta pila kargatuta urte berri hontan berriro segitzen duen pixkanak aldatzen baina zoritxarrez gai komplexua da, zapalkuntza asko daude eta pixkanak ajun berdan lantzen gertara bada. Orain aipatu dut, gaur hasi dira euskal ikasle batzuk eskolan, hurrengo egunetan, 4etik 8 ere gehiago hasiko dira. Ume hoientzat ez baina, gurasoentzat gomendiorik badaukazu? Bai. Zuk esan zumezela nire proiektua Adore da, eta Adore azkenean iteuna da helburua transmititzeak gizarteai, Adorea atea berdeu da, eta denok berez daukala gaitasuna ateatzeko gauza da, ateatze dugu edo ez. Eta gurasoak nola duen atea, benetan entzunez aurrai, benetan onartzen, gertatzen nahi da. Zure semia igual erasotzaile izaten nahi da. Zure semiare bai ikuste izaten nahi da, ikuste izateak bai bere garantzia eta importantziare badu. Errealitatea onartzia, eta ez ukatzia, ez isilpian gehatzia, ez zapalkuntzaik ez jartzia gurasoak eta ikastetxeak, irakasleak eta bar. Eta hortik eraiki ez. Nik usteet pauso txiki horiek ematian, esperantza hori gerozta argigo ikusiko dula, gerozta gertugo. Esan duzu, nik uste dut hemen gako nagusi bat badagoela, adi egon bertzerela, ez soilik, ea zure seme edo zure alaba jazartua izaten ari den, baizik eta ea jazartzaia den. Indarkeria hori izan fisikoa, berbala, sistemikoa dena delakoa, sortu dezakeelako zure semeak edo zure alabak, eta horri ere adi egon bertzara, guraso bezala. Bai, nik usteet eragin handiak ala komunikazioak gauzak nola hitzeitean, nola transmititzitugun, zeba hitzeite den moduan arabera, mezu bat jasuko dugu, beste bat jasuko dugu, eta horrek aldo eragin positiboa izan edo eragin negatiboa izan. Eta orduan nik usteet, importantia da komunikatzia esaten, honi bentsat nire lanian hori saiatzen naiz ikastekin, ez da pertsontxarraztea da. Ezea jarrea desego eukitzen beste mina matiaz gain, zure burua ere bai mina ematen aizea. Eta pixka behai jartzea lanketa hortan hausnartzen behai. Beroneako eta gurasoi berdin. Gune deuna da zure simiare bai parte izatea, gizartean parte izatea, baina jarri aldatu behar du, zeba mina eragiten nahi da, giro txar bat, sarez txar bat eragiten nahi da, eta hau dazgoa zinua, baina behantzako eta bestentzako. Eta nik usteet komunikazio lanketa eraikitzaile hortan gauzak hobetu daitezkela, eta nik uste gurasoak pixkat hoi landu behar duela, nik uste gurasoak hasieran beti hartzeuela, behain kontra izango azan zehose, esaten ere semia txarra da, ez dakiz eta dena guri kontra, eta orduan behaik hartzeu bai, biktima paper bat ez da larrea da. Orduan nik uste pixkat denok behik iriki berditugula, eta bairekita hon, irten bide hauek nire ikitzeko.